Oraintxe da astebete zaintza sare publiko komunitarioa martxan jarri genuela eta ordutik hona gertatutakoa kontatzeko 3 kontzeptu nabarmendu nahiko nituzke: elkartasuna, komunitatea eta lankidetza. Elkartasuna ikaragarria izan delako ekimen hau martxan jarri genuen lehen unetik izan dugun erantzuna. Oso egun gutxian asko eta asko izan zarete voluntario lana egiteko prest agertu zareten herrikideak, eta oso denbora gutxian 400 herrikidek baino gehiagok osatutako voluntarioen sarea eraiki dugu. Bigarren kontzeptua komunitatearena da, izan ere ekimen hau martxan jarri genuenean oso argi genuen herrian bizi diren 70 urtetik gorako herrikide guztiengana iritsi nahi genuela, baita bakarrik bizi diren 75 eta 79 urte bitarteko herrikideengana ere. Voluntarioen sare ikaragarriari esker lortu dugu oso denbora gutxian ia 8.000 herrikide hoiengana iristea, zer moduz dauden galdetzea eta beraien beharrak identifikatzea. Une honetan dagoeneko ari gara enkarguak, botikak etxe hoietara iristarazten, baina ari gara baita ere zuen telefono dei jarraituen bidez beldurra edo bakardadea adierazi diguten herrikide hoiei sostengu bat eta babes bat ematen. 3. kontzeptua lankidetzarena da. Izan ere, erronka handi honi erantzuteko gai izan bagara, izan da gai izan garelako udal langileen, babes zibileko kideen eta voluntarioen sarearen ekarpena artikulatzen. Horri esker izan gara gai erronka handi honi erantzuteko. Esaten genuen txarrenean onena erakusteko momentua zela, eta uste dut horixe egiten ari garela, txarrenean onena erakusten, eta ni behintzat oso harro eta oso pozik sentitzen naiz komunitate honetako kide naizelako. Konfinamendua ez da amaitu, luzatu ere eginda, eta sare ikaragarri honi esker, artikulatu dugun guztiari esker gai izango gara, bai orain arte identifikatu ditugun beharrei eta bai aurrerantzean sortuko direnei ere erantzuteko. Zorionak eta mila esker.